lanak emakumeon bizkar gainean gelditzea ekartzen du. Prekarietatean egin behar izatea lan horiek, eremu pribatuan izan edo lan merkatu arautuan izan, eta baita ere, kasu askotan, emakume migratu eta razializatuen bizkar gainean, esplotazioan oinarritzen dira zaintza lan horiek. Iruitzen zaigu egoera horrek eraldaketa sakon bat eskatzen duela, zaintza sistemak eraldaketa behar duela, hori premiazkoa dela eta horretarako greba feminista orokorra mugarri garrantzitsu bat izango dela. Zaintzan ari diren langileen lan baldintzak duintzea da premiazkoena, urgentziazkoena, eta horrekin batera instituzioak interpelatzen ditugu zaintza sistema publiko baten aldeko urratsak emateko. Hori dalako berme bakarra guztiok izango ditugun zaintza behar horiek modu duin batean bermatzeko.